Zelaia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta ezinbestean ekonomia gai buruz hizketan Brexitaz ere gogoratu behar dugu. Orain dela ia astebete, 6 egun egin zen erreferenduma Erresuma Batuan, guztiok ongi dakizuen emaitzarekin, Erresuma Batuko biztanleek bozkatu zuten 52 baten aldeko botoekin izan zen Europar Batasunetik ateratzea, eta horren ondotik, azkenengo astean bizitzen ditugu hainbat eta hainbat aldaketa egoera berrira moldatu nahiak, eta esperoetzen, esan liteke esperoetzen erabaki baten aurrean orain erabaki asko eta aldaketa asko egin beharra ere. Adrian, banaka edo batzuk aipatze aldera adibidez merkataritzako akordio nagusi bat ere sinatzekoak. Uste dute 2014ko otsailetik martxan zena tip deritzona eta Estatu Batuak Pazifikoan, Atlantikoan dauden herrialdeak eta gu Europa ere bat hartzen gintuen merkataritza akordio handi hori ere, kinkan egon liteke Erresuma Batua Europar Batasunaren kide ezten neurrian izango ezten neurrian. Bai, bizia da, Brexit aldekoek Europar Batasunari leporatzen dautzuen hainbeste gauza, neurria handi batean Britania handia bertan egotearen ondorioa izan da. Eta, bueno, gai hoien artean, adibidez, tip izan like oso nabari gai bat, ez? Kontutan hartu behar dugu, bueno, guk behin baino egetan esan dugu, tipen benetako helburua ez dala esan zan moduan Europar Batasuna edo Europa eta Estatu Batuen arteko harreman komerzialak sustatzean, baizik eta batez be oztopatzea Europa eta herrialdean emergenten arteko merkataritza, gero eta gehiago eta garrantzia handiago hartzen ari zen. Europak ekialdera begira etzezan. Hori da, eta hori oso arriskutsua zen geopolitikoki Estatu Batuentzat eta Estatu Batuen presiopean Europa zegoen dinamika horretan sartzen. Claro, dinamika guzti horietan Erresuma Batuaren jarrera oso importantea da. Oso importantea izan da, beti gonda geopolitikoki oso lotuta Estatu Batuekin, sektore finanzierorekin, eta bere pisua oso garrantzitsua izan da Europan dinamika batzuk edo beste batzuk inposatzeko. Eta orduan, Erresuma Batua konfirmatzen bada, ateratzen dela Europar Batasunetik, gauza asko, ziur asko aldatuko dire geopolitikoki. Eta gauza horien artean, ziur aski tip izan daike oso bizkor aldatuko den gauza bat. Tip hori aldatu liteke, agian akordioa beste erabateko izan litekelako, edo tipa alde batera uste baldin badu Europar Batasunak agian beste aliantza batzuk, beste leku batzuetan bila ditzakelako, ekialdeko herrialdei buruz ari gara hizketan, hor potentzia nagusina Errusia ere izan liteke, eta agian orain zenbait estatuk Errusiariko daukaten jarrera, harreman horiek berriak izan litezkenak, Erresuma Batua ateratzen baldin bada, eta aurreko akordio batzuk alde batera bazter uzten baldin badira, nolabait ere beste jarrera batzuk ikusten ari gara, Europar Batasuneko kide diren estatuetan, Errusiarekiko, ekialdeko, herrialdekiko. Bai, hori oso logikoa izango litzak, konzeptu guzti horiek nahaztuta dagoz. Eta dira, hain zuzen, modu naturalean gertatzen ari izan dinamika baten ondorio. Hau da, Europa iparraldeko enpresaiak gehienak, proiektatzen izinen euren etorkizunak herrialde emergentekiko harremanean. Errusia eta Txinarekin adibidez. Eta oso bilakaera naturala zen, oso ekonomiak osagarriak direlako. Europa teknologikoki aurreratua, bestek ez horren aurreratuta, eta, bueno, arrazoi diferentek gaitik. Oso ekonomia komplementarioak dire. Hori ez da gertatzen Estatu Batuekin, oso antzekoak direlako Estatu Batuak eta Europaren ekonomiak. Kompetentzia dira, neurre horretan. Kompetentzia, oso zuzena. Bueno, orduan oso natural bilakatzen ari izan joera hori oztopatzeko dinamika diferenteak sortu dira. Horien artean izan da, Ukrainian eman zen estatu kolpea, Rusiaren aurkako zigorrak, tip martxan jartzea, eta bar. Orduan, guzti horiek ziur aski buelta emango zaio, edo aukera asko egon daitezke horreri buelta emateko Erresuma Batuaren irteerarekin. Horrek eszenario ez ezagun batean ere jarriko gaitu, azkenengo hamarkadak Estatu Batuei begira edo pasa ditugulako, haien lidertza ekonomikoaren Europare egon delako, zein neurritan aldatuko luke egun batetik bestera ere ez da gertatuko. Gaur-gaurkoz Errusia edo Txina bazkide nagusi izatea Europan zail ikusten da oraindik, agian pauso emango dira, baina nola aldatuko litzateke Europaren konfigurazio hori, ez? Bueno, aldaketa etorriko da, nik uste oso modu naturalean merkataritzaren aldetik. Artifizialki martxan jarri diren oztopoak ezabatzen diren momentutik aurrera, merkataritza harreman horiek goruntza jungo dela oso modu automatikoan, gertatzen ari izan moduan orain arte.
Eta horren ondorioz, gero etorriko dira, ziurazki beste motako hitzarmenak. Hor dago Txinaren proiektu bat oso garrantzitsua dana, zetaen bide berria izendatu dana, Txinatik Europaraino doian komunikazio sistema bat, ja inbertsioak egiten hasi dira Txinan, eta proiektua da Asia eta Europa lotzea, eta merkataritza albo bien artikoan sustatzea. Hor dago, proiektu diferenteak oso modu nabarmenean sustateko lireteke. Aldaketak ziurazki ez dira gertatuko maila politikoan oso epe laburrera, egun batetik bestera, ikusita Europak lidergoago politikoarekin gertatzen ari dana. Utzune oso nabari daukogu, bai liderrak izan diren herrialdetan, Frantzian eta Alemanian batez ere, mugimendu horiek egun batetik bestera emateko. Orduan, ziurazki gertatuko dira, hilabeteak pasatu ala bera, apurka-apurka, eta batez be, barne indarrak mugituta ez horren beste lidergo politikotik sustatuta. Eta lidergo politikoa zari garela hizketan, mendebaldeak demokraziaren kalidade maila bat izan du, urteetan zehar, ez da, agian ekialdeko herrialde hauetan hain nabarmen antzematen ez dena oraindik, halako akordio ekonomiko estrategikoetan demokraziaren kalidadeak, Errusiako, Txinako, horrekialdeko herrialdetako demokrazia horren kalidadeak, oztopoa jarri ez zaioke Europari, ala gauza guzti horien gainetik dago? Bueno, a ber, hor faktore diferenteak on daitezke kontutan hartzeko. Bueno, Errusiarekin konparatzen badugu Europa, arrazoi diferenteak on daitezke esateko benetan gure sistema eurena baino demokratikoago dana. Hor utxune batzuk dagoz, Europan beste batzuk oso importantiak dagoz. Txinaren kasua diferentea da, jakina. Baina hor dakogu erronka, epeluzeko erronka bat Europan. Hau da, zein punturaino sistema demokratikoa egokitu behar dugun nolabait, benetan ondo da bilen gizarte baten. Hau da, gure sistema ez bada gai askunde eta gizarte garapena sustatzeko, momentu baten edo bestean jendea hasiko da sistema hori zalantzetan jartzen, neurri batean gertatzen ari den moduan. Txina jarraitzen badau euneko 10 eta orain euneko 7 azten urtero, eta dinamika hori jarraitzen badau 10 urte lehenago, gure arteko harremanak batzuk edo beste batzuk izan da, sistema demokratikoa arriskoan egongo litzake oso bizkor. Orduan, estrukturalki gauza asko aldatu behar ditugu Europan eta estatu batu batean gauzak beste modu batez egiteko. Nik uste dut azken mendean gauzak asko aldatu diren, gizartean, enpresan, arlo guztietan, eta estruktura politikoa ez horren beste, konturatzen bazara, demokraziaren oinarri estrukturalak oso antzekoak dira orain, eta oin eun urte, eta ziurazki gauza asko berpentsatu behar dugu, ziurtatzeko gure egitura politikoak benetan demokratikoak direla, ze hor utxune oso nabariak dagoz, eta hori krisian nahiko argi geratu da, eta gainera gai direla, nolabait garapena ziurtatzeko. Era berean, Ameriketako Estatu Batuen posizio politikoare alduko luke, beraz pentsaliteke Ameriketako Estatu Batuek ere zerbait mugimenduren bat egin nahiko dutela testu inguru honetan. Bueno, claro, esan dugun guztia lotuta dago orain arteko ibilbidearekin. Baina eske Estatu Batuetan bai, zuk esan duzu moduan, gauzak asko alda daitezke. Adibidez, Trumpen kasua, bere ezaugarri personalak aparte, adierazten dago Estatu Batuetan betidanik indar oso handia eduki dauen joera bat, hau da, joera aislazionista. Munduko poliziak izan gabe, hainbeste arazo gordinan ditugu barruan, goazen horretan konzentratzera. Eta Trumpen inguruan biltzen ari da joera hori. Hori, prinsipioz joera hori indartzen bada, hori munduarentzat oso gauza ona, positibo izango litzake, eta Estatu Batuak gai bada barnean dituen kontraizio batzuk bideratzeko eta mundurekiko duen jarrera aldatzeko, beste motako harremanak sor daitezke Europa eta Estatu Batuetan, ez orain arteko menpekotzatik kanpo.
Datozen urteetan ikusiko du, datozen hamarkadeetan izango da, aldaketari balin bada. Bueno, oso bizkorra aldatzen dira. Bueno, bai, geroz eta bizkorra hori egia da, geroz eta bizkorra aldatzen dira. Hauxe, Adrian, Brexitaren inguruan, ari tirakain egin nuen beste analizi bat, izan ere askoari da hitz egiten, Erresuma Batuan bizi diren euskaldunak, edo herritarrak kanpotarra jenazte arazo izango dituzten, baina munduan gertatzen dena eta norberaren bista hori pixka zabalduz, argi dago. Claro, ekonomiaren aldetik, egun hauetan asko hitz egiten ari da, adibidez, zer gertatuko da, Espainia eta Estatu bat eta Erresuma Batuaren arteko harremanetan, edo Erresuma Batuaren ekonomiarekin zer gertatuko da, baina garrantzitsuena, ertainera ez da hori, garrantzitsuena da Europarekin zer gertatuko da, Europaren politikak eta estrategia zen punturaino aldatuko dire, hori da klabea. Horixe, ikuspuntu hori bilatzen genuen gaur, baita karrera Adrian, eskerrik asko, zuri